bastante partido cómodo, ez bukaeran, ez? Uste behasegia gubierna sartu duen orduo ja bastante zaila ikusi dela partidua. Egize da, kanpo fuelak ja partidu horaz ikunen nien, bastante astune jarri dela eta zein gure jokura antzeman da, ez? Behasek momentu gehienetan baloin atze ditu gozago elegitzia eta biharra demoran hasi gezetuen gaine hirugarrena sartu dugu, bosgarrego minutureko eta irute dutze duen uste partidu ja asko sosotu ala ez, ritmo aldetik asko bajau da, guk uste partidu iguzi gola irazite, behasiak aldute iguzi eta uste importantena, goli izteula jaso, berrez 3 punto lortze jeula etxien, ondo azte jeula 2017 hau, eta hori da importantena ez, dut ekipuek segit jeula linea honien, bai joko altetik eta bai golak sartzen, eta bidea holaxe segi berde, toratzeizkon partidu gozienetan, odanetan. Hondi gene partioa gehatzeko, lehenengo gulti bukatzeko, baina jokai jeuen 16 partido tatiken 10 partido ustete irazi jeula gaurkukin, eta 2 partido gari galdu dut jau. 10 gol kontra, numero ona, gota 17 gole alde, ni ustetan firmako egula ez, lehen gokien okorrezpan bildiman hau lehenengo gulta gota 4 puntu buka genuen. Momentu honetan partioa gehatzea egon digene jokatzeko lezakan beti azten kontra eta ia autamala barra baiteu. Lehen urteko linea berdinik gaudela, lehen urtean linea honek emantzu mentzet bukaer arte mentzete burruken ibiltzi tolosagin batea eta horten hori da, gure asmo ez, biharrengo bueltan lehenengo bueltako numeru egitea aldin bat jau, dudik ez, aukerak egitea gure momentu honetan, zango nuke helburu bezala hartu duguna ez, horreto bat hartu duguna lehengo urteko ze ikusitea, ze pasu zigun ikusitea, lortze duen dengo partien ez. Important izan ez, gaur irabazten zartzi berriz competition, zehitxe hilabete jogatzea honden da kompetitzea ez, lehenko aztine lezagan 9 minutu garreko baino zen. Eta halko partioa dire, igual dixegin da baien kanpu etzala egongo, bestetan egin joku etio bezala igual, baina beste arma bat zubilitegu ez, balo luzita gexo bilitegu, horre baki umina egiteula, eta azken nini uste du armina zuen deula bai bandatatien, eta gero bat lateala mizkerreta eta balo egizartzen. Eta nini uste partioa kontrolaute egudeula momentu guztixen, da atzinez euro honez, eta datorren aztin ordizio partidua, berrez etxin, eta horre hasi zaitzen.